Bakea eraikitzeko garaia etorri zaigu, heldu zaigu, eta gure ustez, Geroa Bairen ustez, momentu ederra da, benetazko bakea eraikitzeko, bake sendo bat eraikitzeko. Horrelako hitzak entzun genitun orain aste batzuk aieten, eta gure ustez, aro berria irekida, ura ikusita, eta alako erreflexioak entzun da. Aro berria denon artean landu behar duguna, denon artean eraiki behar duguna, eta horretarako naiz eta tresna asko daude, gure ustez, Geroa Bairen ustez, hiru jarriko ditugu mai gainean. Lehenengoa memoria historikoa. Jaso behar dugu orain arte gertatutakoa oso garrantzitsua da, oso gainera, memoria hori beste zenbait prozesutan eskatzen dugu, aldarrikatzen dugun memoria hori baita ere prozesu honetan mantentzea, ekartzea eta sakontzea. Bestetik eta garrantzitsua gainera nola ez, lan hau eta eztabaida hau, eztabaida elektoraletik kanpo uztea. Jakin badakigu euskaldunok zen nolako emaitzak daukan alako jarrerak eramatea, aurrera eramatea, eta elektoralismoa gure gaietan sartzea, nahastea, ez dauka emaitza honek. Eta azkenik, garrantzitsua ere, esan bezala, hiru tresnak erabili nahi ditugu bakea eraikitzen, hirugarren tresna lurraldetasuna goitik bera, betik gora egitea, eraikitzea. Lurraldetasuna izan behar du herritarren ahotsa, herritarren nahia, herritarren asmoaren ikurra.